da kirol emakume kazetariak aurkitzea, baina gaurkoan Paola Oskoz dugu gurekin, goazen berarekin hitz egitera. Listo, pues listo. Ongi etorri, Paola. Eskerrik asko itxaso. Zer moduz? Ongi, hementxe, bai. Lasai, gustora. Bai, bueno, azkenin honek pixkot impresionatzen du, ez? Batez ere irratian gabiltzan ez gaude, ez? Ohitua korrelako, baino ez, ongi, gustora. Kamerak da, bueno, ezberdina dagoen bakarra, porque bestela... Hori da, bertzela, bai. Ez, eta hauetatik pixkot antzi eta nahikoa. Bai, gainera, normalean ez telebista, igual handiagoetan, edo pertsonak daude ez, kamera atzean, eta niri bai, hori hasieran lagundu zian pila bat, ez? Bakarrik geundenez, kafe bat hartuko bagenu bezala. Hori da, sensazio bera da, orduan, lasai. Oso ongi. Bueno, kristalezko sabaia ditzen den programa hontan, ez? Nahi genituen emakume ezberdinak pixka bat elkarrizketatu haien ibilbidetik, haien esperientziatik, ez? Eta zuazkenean, irratian lan egiten duzu, baina baita ere, kirolari buruz hitz egiten, ez? Irratian. Eta gara, hori, igual, ez da hainoikoa edo ez da izan, ez? Hainoikoa igual aintzinean, ez? Emakumezko bat kirolari buruz hitz egitea edo debatitzea, ez? Bai, horrela da. Azkenean nik Kantxeta irratin egiten dut lan, irrati txiki bat da, Hendaian, Bidaso aldea aukitzen dugu, ez? Hendaia, Irun, Onjarbi, baita Bortziriak eta batzutan Baztamalerreka ere, ez? Gure eremua hori da, ez? Bidasoa ibaiak zeharkatzen dituen herri guztiak, eta nik bereziki egiten ditut bertzelako lanak ere, irrati txiki bat gara, eta azkenean, denak egiten dugu pixkot denetik, bino bai nire eremu konkretua edo gehien lantzen dudana kirola da, ez? Eta alde hortatik egia da, orain arte kirol kazetari emakume gutxi ikusi dira, oraindik ere joaten naizen prentsaurreko haunitzetara emakume bakarra izaten naiz, edo, partido bat kubritzerako orduan, ez? Guk batez ere, Bidasoa eta Real Union ditugu hor, bi talde potenteenak, nahiz eta guk Arrobia lantzen dugun gehien bat, eta 1000 taldeekin egoten garen solasean, normalen eta kontaktua dugun, bai egia da, adibidez, Bidasoan partido batera joan, eta iaia emakume bakarra naiz alde horretan lanean, ez? Kazetari moduan, badira gehiago noski, baina, gutxi gara, eta hori nabaritzen da, ez? Azkenean, leku haunitzetan bakarra zarela, eta horrek ere batzuta, nahiz eta egia da ni, eremu horretan, eta azkenean eremu txikiak diren, nahiz eta talde handiak izan, eta, elkar ezagutzen dugu denak, eta horrek ere laguntzen du, ez? Pixka bat lasaiago sentitzen zara, edo seguruago, baina, egia da hori da, ez? Gizone zinguratua zaudela gehien bat. Kirolean noski, bertze eremuetan ere haunitzetan, bino kiroletan bereziki hori nabaritzen da, bai, noski. Eta izaera bat edo beste daukan emakume bat, ez, adibidez, igual ikusi hoi da, ez, emakume bat zorrotzagoa denean, edo ez, igual ez daukanan lotxarik edo, igual erresten du bidea, edo izaera kontu hori, edo ez? Ez dakit zer erran, egia da, izaerak ere laguntzen dula, ez? Edo alde batetik integratzera, edo integrazio hori lortzera, bino baita zailtzen du, ez? Eta nik uste dut, batzutan badu sensazioa egia da, niri leku momentuz eta zortea dut, alde horretatik uste dut privilegiatu naizela errandu den ez, eremu horiek edo nik lantzen ditudan eremu horiek, jende gutxi dago, ez? Ez da jendetsua, bereziki. Orduan egia da, elkar ezagutzen dugula eta azkenean egiten dituzula harremanak jendearekin, eta horrek ere errasten du, zure bide hori erraxagoa izatea ere, edo bederen ezain gogorra, ez? Ezain bortitza, bai. Hori da. Baina, erranen nuke, badirela eremu batzuk eta kirolean ere noski gertatuko da, erran bezala, ez? Neri ez zait haunitzetan suertatu, baina bai gertatzen da, baldin baduzu, zuk aipat duzun jarrera hori, ez? Gogorra, zorrotza edo pixka bat, haunitzetan, gizon kazetariek izaten dutena, ez? Edo badirenin gai batzuk, badakizula
gai horiek badirela, ez pixkot dilema sortzen dutenak edo pixkat korapilatxoak direnak, gizonek erraz estutzen dute, ez? Alde hortatik, bazuk galderak egiterakoan, ez? Nabaritzen dut bai gizonek errasago sartzen dutela hor behatza eta hortik gainera errasago ateitzen direla inongo eraginik gabe, ez? Emakume bat baldin bada hori egiten duna, batzutan zalantzak egoten, bai, nabaritzen dut, ez? Zalantzak egoten dira gehiago, edo bertzerik gabe, pixka bat zalantzan jartzen da emakume horren jakintza, ez? Edo zergatik egin duen, edo orduan bai nabaritzen dut, zu mantentzen baldin bazara, ez? Pixkat isiltasunean, prensa aurrekotara joan, eta perfil baxu batean nolabait errateko, ez? Molestatu gabe. Hori da, bai, molestatu gabe, errasago integratzen altzarela agian, ez dakit positiboagoa den, ez? Azkenean ez dut uste, ez? Etzara zure lana betetzen ari, edo, badira horri igualatzean, ez? Zure jarrera hori izatera eramaten zaitun zenbait, ez? Bai, eta ez dut erraten positiboa denik, baina bai egia da uste dut hori da, ez? Molestatu gabe ibiltzen baldin bazara eta pixkat zuk dakizuna erakutsi gabe edo bertzerik gabe, ez? Hor lasai egonta, errasagoa dela pixkat eremu horietan integratzea, ez? Ze uste dut nabaritzen dutela, bertzeek zu etzarela inongo komplikaziorik izanen, ez? Ez duzula inorri ez diozula lekurik kenduko, agian uste dutela, hori da, uste dutela hori izaten dela batzutan pixkat arazoa, ez? Ez du zertan izan behar, ez? Eta nik uste hori ere eremu handiagotan ematen dela, erran bezala ni biltzen naizen eremutan ez dut uste horrelakorik ikusi dudanik, ez dut oroitzapenik, baina bai ikusten dut, eremu pixka bat handiagotan ez horrelako komentarioak edo horrelako jarrerak sumatzen aldirela, bai. Eta betidanik ikusten zaizu kirola eta kirolaz hitz egitea eta kirol mundua? Bai, egia da, nahiko lotu egon naizela beti kirolari, ez kirol guztiri, baina batzuei bai bereziki eta bai haunitzetan pentsatu izan dudala ez, behin kazetaria izaten naizenean, agian kirola izanen zela ez, eremu bat gustukoa lan egiteko, edo kirol kazetaria izan nahiko nula. Erran bezala, enun inoiz pentsatua, haitz kirol espezifikoetan edo, nulako horrelako jakintza txiki bat edo gustoa bertzerik gabe, ez? Eta agian igual zailagoa delako, eta, enun pentsatua, baina etorri zitzaidanin Antxeta Irratiko aukera, egia da kirol kazetari izateko zela. Orduan, erraixerran nun baietz, erran bezala, ez? Nozbait ere pentsatua nulako, agian eremu hori izanen zela politan nik lantzeko. Eta hor, aldetu zen, ez? Nik beti adibidez txirrindularitza segitu izan dut haunitz gustatu izan zait, familian ere haunitz segitu dugulako, ez? Beti eta ohitura izan dugulako. Baina bertze kirola haunitzetan ez bat ere, ez? Eta, adibidez eskubaloian bera, ez? Eta hor dugu bidasoa eta hortan ari naiz orain lanin, eta, denbora gutxien jarri barri zanun atope. Ikasten eta eskubaloiaz jakiten eta izenak eta jokaldik. Eta egia da nik zorte izan dudala eta hasieran ere erran dut, ez pixkat privilegiatoria sentitzen naizela eta uste dut baietz, ez? Uste dut beti ez dela horrela izanen, baina egia da irakasle onak izan ditudala Antxeta Irratin eta bidai lagun onak ere. Nik nire saioa bertze kazetari batekin egiten dut, esperientzia handia duna, eta berak erakutsi dit dakidan guztia eta berak oraindik ere ez, segitzen duen informatzen eta informazioa niri eskura jartzen, ez? Eta eskertzen diot haunitz, eta hortaz aparte ere ez, egin zituen pixkot, hor bidea idekizian pixka bat, hortan gehiago jakiteko, entrenatzaileekin eta egoteko, garai horretako entrenatzaileak ere eman zidan horrelako masterclass bat, ez, eskubaloiari buruz. Behin niri bakarrik, ez, eta hortik. Bidasoako entrenatzailea? Bai, behin gelditu ginen, kafe bat hartzeko, eta eta gainera, inongo epairik gabe, ez? Sentitu nintzen aski libre, galdetzeko edozein gauzain nula ulertzen, edo
berak aipatu zidan, bueno, aipatu zizkidan mila gauza, ez? Bai, jokaldik edo talde bakoitzak nola bideratzen zuen bere jokoa, nola entrenatzen zuen, pixka bat hori guztia, ez? Eta aitz eskertuanago alde hortatik, ez? Nire kabuz ere egin dudalako lana, baina bai egia da errastu didatela haunitz ondokoek, ez? Eta alde hortatik, bai, sentitu naiz privilegiatu. Uste dut, bertzeleko haunitzetan etzela hori gertatuko, ez? Bueno, ja, azteko zuri deitu zituten, osea, ez dela normalena, ez? Igual... Bai, gainera nik enun esperientziarik, ez kazetaritza, zerbait praktikaren bat, baina etzen bat ere eta gutxiago bakiroletan. Nik enun deus ere demostratzeko hortan... Aitua zinela. Hori da, eta gainera ez nintzen, ez? Eta ez naiz oraindik ere, baina bai konfiantza hori, ez, nire gain jarri zutela, nik argi eta garbi erran nuen, gustatzen zait, eremu hau, eta nozbait ere pentsatu dut, ez? Hortan lanean aritzia, baina nik momentuz ez dakit, eta jarri beharko naiz, eta ez zuten zalantzan jarri hori, eta konfiantza guztia eman induten, ez? Eta alde hortatik ere, gure irratia ere erranen nuke leku seguru, eremu lasaia dela, eta familia txiki bat garela, ez? Eta privilegiatua naizela alde hortatik ere, eta kazetari betzara, eta emakume bezala ere, ez? Hor egoteagatik. Badakit errespetatua izanen naizela beti, lagundua, eta inongo epairik gabe, ez inongo presiorik gabe, ez? Eta konfiantza dutela nigan ere, eta hori nik uste garrantzitsua dela, ez? Lanean aritzeko, eta... Bai, eta gero, adibidez, sindrome dela impostora ditzen zen zera hau edo, sentitu izan alduzu noiz bait, ez? Azkenean mundu maskulino batean lan egiten duzu, naiz eta diozuna, ez? Privilegiatua izan, eta zure bide lagunak eta nahiko onak izan, baina nola sentitzen duzu hori, ez? Batutan, nola ikusiko naute edo... Bai, dudarik gabe, hori dudarik gabe, eta gehiago, badakizun, uste dut, beti izanen dela zerbait ikasteko, eta inoiz ez zarela izanen ez, adituena. Bai. Bino, bai hori sentitzen dela dudarik gabe, eta aldiro gainera, eta honiztan besatzen zu, nik badakit, hau, edo nen ingurun, edo justun, ezakit, honen informazioa jaso berri dut eta irakurri dut, ulertzen dut, badakit zertaz ari naizen, baino beti badago punto bat, ez? Hasten zarela eta gaizki erran badut, edo horrela izanen da, edo zer pentsatuko dute, ez? Edo, ezakit, jendeak entzuleek pentsatuko dute, honek ez daki zertaz ari den, ez? Edo zergatik dago hor, ez badaki, eta haunitzetan pentsatzen dut, hau ez dut kontrolatzen, edo kirol berri bat denean, edo ez duzun, ez dakit, edo kirolari bat elkarrizkatatu behar duzunean, eta agian zuretzat berria da, edo... Bai. Ez, bai sentitzen duzu nik nola egin behar dut, edo elkarrizketatuak berak pentsatuko du, zer ari da, ez, neska hau niri galdezka ez badaki, edo hori sentitzen da, izan. Eta uste dut, eta ez da bat ere positiboa, baina beti egonen dela puntu bat. Espero dut ez, eta ez, momentu batean konfiantza guzia edukitzea, ez, errateko, eta orain ere badut, ez, onartu behar da, eta bakoitzak ere onartu behar du, beti ez dula jakinen denari ingunun, denari buruz, ez? Bezinezkoa da. Eta hori da, eta puntu hori ere badago, eta, humiltasunez erran behar da hori, ez? Baina bai beti egonen dela nik uste puntu hori, ez? Azkenean pentsatzeak, bertzea unitzek nik baino gehiago dakite, edo prentsaurrekoren batean ere gertatu izan zait, ez? Astero izaten ditugu prentsaurrekoak, partiduen atarikoak egiteko, eta horrelakoak. Eta unitzetan, gizonek ere badute ez, jarrera hori eta gehiago ez urteak baramatzate lanean hortan, eta pixkat beraien eremuan daude ez, eta unitzetan gertatu zait ere, mikrofonoa sartzerakoan eta pixka bat gainera txikia naiz, eta hor sartu behar duzula ez, eta agian ez zaituztela uzten, eta beraiek hasten dire segidan ez, galderak egiten, eta zuk ere pixka zure lekua jarri behar duzu hor, erran ez, nik ere badut galdera bat ez. Eta batzutan bai sentitu dut, galdera guztiak eginak gaude isilduko naiz, eta edo, ez dakit zer galdetu edo pixka bat txiki sentitzen zarela horrez,
beraiek badakite gehiago, esperientzia gehiago dute, jakinen dute hobeki galdetzen, ez? Eta hori haunitzetan pasatu da nire burutik, eta gero penaz ikusi dut nire burua ere, ez? Eta zuke beraiek analizatzen dena edo pixkot ikusten ez, zer gertatu den, beraiek egin dituzten galderak ere zuk zenitun, ez? Edo zuk egiten altzen ditun, problemari gabe, eta ez dituzu egin, pixkat hor atzean gelditu zarelako, ez? Eta aldi berin amorru pixka bat sentitzen duzu, ez? Hausarta hau izan behar naiz, ez dut deus ere gaizki erranen, baina bai badago puntu hori, ez? Beldur puntu hori, tontakeri bat erranen dut, ez dut ongi galdetuko, beraiek dakite gehiago eta agian begiratuko diate ez dakit nola edo... Bai badago puntu hori, eta pena da, Pentsatzen dut, poliki-poliki, bai, eta esperientzia hartzen duzu neinin ere ez, agian zure lekua pixka bat gehiago egiten duzula, eta hortik ere badela, ez, baina, Zeberdina emakume gaztea... Hori da, bai. Baina baritzen dut, badirela mutil gaztea honitz praktiketan, edo lanean bertan, daudela, nire adinekoak, edo, honitzetan edo, gehienetan ni baino gazteagoak ez, hortara usartzen direnak. Eta ongi egiten dutela, noski badakitelako ere, baina bai ausartzen direla ni baino gehiago edo dozein emakume baino gehiago. Bai, hori zen ere galdera, ez? Noizbait hitz egin duzu zure lagune edo kide gizonezkoekin, ez? Eta haiek horrelako pentsamenduak dituzten haien burutatik hori prentsaurrekoetan edo nik zertakite elkarrizketa bat egiterakoan. Bai egia da guk irratin, nire lankideekin, aritu garela gauza hauetaz, eta bai aritzen garela gainera orokorrean, sarritan gai hauen inguruan, ez? Eta hor bai nabaritzen dut, hori da, ez? Nire lankidik errandudan bezala leku privilegiatu bat dugula, ez? Eta nire lankidik onartzen dutela hori, eta honitzetan beraiek ere konstiente dira hori gertatzen dela, eta saiatzen direla ez gertatzea, ez? Beraiek kanpora joaten direnean ere, bertze emakume kazetariak badaude edo horrelako jarrerak ez edukitzen. Batzutan nahi gabe egiten ditugu, ez, orokorrean, baina erranen nuke irratian nahiko konstiente garela, ez, gai hauetaz. Eta egia da, bertze kazetari gazteekin, mutil gazteekin, naizela bereziki aritu. Egia da, gutxitan elkartzen garela, eta agian ez dagoela ez konfiantza eremu hori edo gure harremanean ere ez dagoela ez gai horiek lantzeko, haitz puntual elkartzen gara, bidasoako partiduetan eta hortik kanpo ez dugu haunitzetan koinziditzen eta hor gaudenean ez haunitzetan eskubaloiaren inguruan edo bidasoaren inguruan aritzen gara eta haunitzez gehiago horik ez. Egia da nabaritzen dutela mutil gazteak dira eta nabaritzen dudala ez dutela zalantzan jartzen ere lana, hori bai, baina, erran bezala ez gara behin ere aritu. Eta, bada bertze gai bat, ez aritzea gauza hauen inguruan beraiekin. Bai, egia da hori da, ez? Denbora gutxi konpartitzen dugula eta agian horrek ere zula laguntzen, baina egia da, bertze gai bat dela gauza hauetaz ez hitz egitea. Bertze, gremio bereko, ez? Bertze gizonekin. Hori da, bai. Eta zen mekanismo erabiltzen dituzu adibidez, horrelako momentuetan, ez? Igual pentsamendu rumiante horiek dituzunean, edo igual txikia sentitzen zarenean, edo zen mekanismo erabiltzen dituzu horrela jarraitzeko eta zure tokia hor bermatzeko eta... Bai, hasieran, hasi nintzenean, nabaritzen nuen ere burua hori da, ez? Momentu horietan, kenduko naiz hemendik, edo, saiatuko naiz zerbait hartzen, eta guk euskaraz egiten dugu, orduan gazteleraz den guztia, pixka bat, ez dugu irratian sartzen, beraz, batzutan hartzen dugu idazteko, webunean ere argitaratzeko, baina bertze batzutan mikrofonak kendu eta honekin nahiko, joan naiz bazter batera, pixkat horrelako jarrerak nituela, ez? Eta horitzen ez nire lankidek hasieran ez, galdetu zidaten zer moduz prentsaurrekotan, eta lehenengo asteak ziren, lehenengo hilabeteak, eta zer moduz, ja ezagutzen duzu jendea, zer moduz tratatzen zaituzte, nola sentitzen zara, ez? Eta horrelako batean ez, aipatu joan nintzen prentsaurreko batera, eta enun lekurik, etorri zen ez dakitzein, edo bertzerik gabe jende gehiago ginen, eta momentu horretan bazen harrapatzen lekurik, eta inoiz etortzen ez dena etorri zen, eta garrantzia den zuk zure leku hartu, zu egoten zara horra astero, zuk sartu mikrofonua,
bueno, ba, ikusiko dute bertzik ere nola moldatzen diren ez leku hartzera. Eta nuna arrazoi dute. Ze igual momentu hori arte, bai banekin, ez? Nola izan zen ere jarrera eta banekin ze leku hartu nunik, baino bai hor konstiente izan nintzera, eta nun, egia da, nik nire lekua behar dut, eta ni ere lanean nago, ez? Eta nik ere behar dut ahots hau irratirako, eta zergatik berak hartu behar du ongi ahots hori, eta nik pixkat urrunago bezala, ez? Eta geroztik, bai izan naizela konstientego, egia da leku edo prentsaurreko gutxitan garela hainbertze jende non ezin dudan ere leku hartu, normalean bizpahiru izaten gara, etxekoak eta denak uzten diogu elkarri lekua, ez? Normalen ez da horrelakorik gertatzen, baina bai baten batean bai jende gehiago dagoela, agian edabide potenteagoak ere. Finalen bat edo nik zerbait. Bai, horrelako zerbait. Azkenean, bai, nire erabakia da hartu mikrofonoa, luzatu aldoan bezain urrutina eta hor plantatu, ez? Eta nik ere behar dut hau, ni lanean nago, eta pixka jarrera hori, ez? Batzuntza daian, ez dakit bortitza den, nik ez dut bortitza egiten, egia da, naizela inorrekin, ez? Agitz violento jarriko ez da ere, baino bai baten batek seguru hartuko dula, ez? Pixkat, baina, bueno, egia da gutxitan egin dudala hori da, batez ere, jende gutxi garelako gehienetan, eta ez dut horren beharrik, ez? Baina, bueno, bai, horrelako gauzetan edo momentuetan nire jarrera azkenean hori izan da, ez egia da. Nire lekua egin behar dut, nire xokoan nik ere hau behar dut, eta pixkat barkatu, eta hori da, errespetuz, barkatu utziko diazu lekua, eta segidan, ez, lortzen duzu pixka bat. Egia da, lehenago aipatu dizut, ez, agian pixkat horrela jarrera bortitzagoak edo dituzunean, agian ez dela erraxa, ez, integratzea edo pixka bat, ikusten zaituzte agian, mehatxu bezala edo, emakume hau edo neska hau, ez, ze bortitza, baina egia da horrelakoetan ere gertatzen dela, zuk zure leku hartzen duzunean eta errespetuz, ez, barkatu, ezin dut, hartu barra dut hau, ez. Segidan, bai, egia da, eta pixkat beraiek ere ez, baztertzen dira eta uzten dizute lekua, ez, eta hor bai konturatu naiz eta nire lankidek ere arrazoia zutela, ez, zuk zure lekua egin, eta... Bai. Ez duzu zertan bortitza izan behar. Ez, noski ez, hori da. Errespetuz jokatu ez, baina hori, lotxa barik ez edo, bueno... Hori da, gainera, konbentzituta egon, hori da, zure lan egiten ari zarela, eta hori ere behar duzula, orduan. Ez dagoela bertzerik, ez. Eta normalean, gizonezkoen kirola, hitz egin duzu eta joaten zaite kiroloiek edo, ezagit, elkarrezketatzera, kirolari horiek, edo gire dituzue baita ere emakumezkoen partiduak, zer da egite, lehiaketak. Bai, egia da, guk gure saioan, podcast deitzen diogu, baina kirol saio bat da, eta, bidasoaldean badire kirol haunitz, anistasun handia dago, badire kirol klub pila bat, eta egia da unitzetan denetara ez garela iagatzen, baina saiatzen gara ez, denek bere xokoa eduki dezaten urtean zehar, eta batzuei, bai egiten diegula ez, jarraipen sakonago bat edo luzeago bat denboraldian, ez, eta horiek Bidasoa eta Real Union dira batez ere, kasualia ez biak gizonezkoenak dira, baino, eta beraien partiduak aipatzen ditugu astebururo, emaitzak, balorazioak beraiken egiten ditugu 1000 elkarrizketa, ez, bai elkartzen garela beraiekin haunitzetan. Baina hortaz aparte, bai saiatzen garela emakumeen kirola sartzen, kirol gutxituak sartzen ere, zerran bezala, kirol klub pila bat daude, 1000 kirol desberdin, eta gainera kirol gutxitu horietan ere sortea dugu lehen mailako kirolariak ditugula haunitzetan, Maiten Isean adibidez Irunen, edo 1000 kiroletan, hor dago Arrauna noski, Hondarribian eta Santiagotarrak Irunen ere ez, Olinpiar Jokoetara sailkatzeko probetan egoten direla, eta horiek denakin egoteko aukera izaten dugu. Eta horren barrenean saiatzen gara baita ere geroz eta gehiago ematen emakumeei ahotsa.
Nabaritu dut, ni hasi nintzenetik orain arte, 3 urte, daramatzat lanean Antxeta Irratin, eta nabaritu dut geroz eta emakume gehiago animatu direla beraien ahotsa azaltzera irratean. Claro, eski igual emakume bat barruan dagoenean ere ezberdina izan daiteke, horregatik altu dizut igual. Bai. Eski ez dakit ze puntutara arte dagoen zuen esku, Bai. Egin behar duzuen lana, edo nora bideratu, Bai. edo... Bai, nik hor nabaritu dut batez ere, egia da hori, agian ni emakumea naizelako ere erraxago egiten dutela batzuk edo, konfiantza gehiago dutela, audioa bidaltzerako orduan, balorazioarekin, eta gure arazo handi bat da euskaraz egiten dugula bakarrik. Bueno, karo, bai, hori... Orduan, alde batetik haunitzetan pasatu zaigu, naiz eta emakume horiek prese egon hitz egiteko, agian ezakite euskaraz, edo ez duten nahi, edo horrek ere atzera, ez egitera, eramaten ditu. Baino, eta hori izaten da gure fleen, harria, bidean, hizkuntza, baina hori gaindituta nabaritzen genuen, bagian, gizonen batengana jo eta erran, bidaltzen aldiguzu, astebururo zuen partidotako balorazioa guk erratean jartzeko, eta normalean ez zuten zalantzarik jartzen, normalean bai, eta ez badu berak eginen du bere taldekide batek, eta emakumeetara jota, adibidez talde batekin kostatu zait, 3 urte, topatzea neskaren bat, prest dagona, astebururo ahotsa ematera eta balorazioak erratera. Eta aurten lortu dugu, eta gaina konstante dira, eta inor baino formalagoak eta audioak bidaltzerako momentuan, partidua jokatu eta ordut segidan audioa. Baina bai hori nabaritzen dugula. Haunitzetan kostatzen zaiela eta nik erraten dit, baina zuen ere moa da, lotxatzen naiz edo eske gaizki erraten baldin badut edo... Lotxa kontuagatik da? Bai, haunitzetan bai. Beldur hori aipatu duguna, impostore sindrome horren barrenean kokatuko nuke, batez ere, pixkat... Zango dut igual ez da garrantzitsua esan behar dudan, hori da, ez dut ongi eginen, ze lotxa, ahotsa, horrela. Eta nik beti aipatzen dit, baino, zuk nik baino gehiago dakizu, erran behar duzunaz, zuk jokatu duzu partidua. Orduan, lasai eginen duzu ederki primeran, ez dut dudarik. Eta, bai egia da, eta azkenean ikusten dutenean eta bidaltzen dutenean ikusten dute ederki egiten dutela, noski, beraien eremoa da, beraiek dakite. Eta hori adibidez, gizonekin nabaritzen dut gutxiago, ez dute zalantzarik egiten, bidaltzen dute eta ez dizute galdetzen ea ongi egin duten. Gehienetan, bada, baten bat, baina 90%an ez dizute galdetzen ongi egin duten, bidali duten audioa. Baina emakumeetan 100%, galdetzen du, ongi egin dut, horrela behar duzu edo nahi duzu bertzen modu batin da. Bai, hori egia da, Bai, ez, horrela primeran egin duzu. Eta gero hartzen dutenien ohitura eta ez dute galdetzen, badakite ongi egin dutela, noski ongi egite dutelako. Bino bai, zailtasun hori dugu. Unitzetan kostatzen zaiela, pixkator aritzea eta beraien balorazioak egitera, eta kostatzen da, bai. Eske printzipio batean esan dut, izan daiteke baita ere, justo zu baino lehenago etorri da Jera Agirre pilotaria eta bera komentatzen zuen, nola, emakumezko profesional bat ez duen ez hainbeste denbora, hainbeste baliabide mutiekin konparatuta, azkenean hori. Beste lan bat daukazu, gainera iguala mazara, eta etxere joatzara beste lanetik, izan duzu gero partidua, kriston lio, ez du, igual, pentsatu dut, igual ez dute beste denborarik, baina gero, lotxa kontuare, oroitarazi da, nik elkarrizketa hauek lotzerakoan, askotan ere, emakumezko asko bultzatu behar ditut, baina primera ingozu, esaten duzuna, zure bizitza da, zure esperientzia, zure iritzitik hitz egingo dugu, nik ez dizut ezer inposatuko, ez eskatuko zerbait espezifikoa, azkenean zure ikuspuntutik, eta bai behar dutela, eta igual bultzada hori eta reafirmazio hori. Hori da, pixka bat beldurra duzulako beti, agian erakutsi dizutelako edo ikusi duzulako agian ez dakizula inbertze edo... Edo kanpotik oso kritikatua izango zarela, Bai, eta agian ez da horrela izanen, baina sensazio hori duzu, eta gero horre ere
guk kiroletan edo emakumeekin ez haunitzetan solastu garenean eta bai erran bezala ez, gu saiatzen gara gure saioan emakumeek presentzia handia edukitzea, ez? Eta geroz eta gehiago eta emaitzak adibidez badugu, ez? Emaitzen zerrenda bat eta astelehenero ematen ditugu asteburuko emaitzak eta hor saiatzen gara maila bereko gizon eta emakumezko taldeen emaitzak ematerako orduan, emakumeenak erratea lehendabiziko eta gero gizonezkoak ze hor ere badago. Bai, txorra da, baina egia. Bai, hor ere badago. Normalean, ohitua gaude ikustera gizonen emaitzak eta gero, gainera gizonen emaitzak erranda taldearen izena, espezifikatu gabe emakumeak edo gizonak diren. Baino emakumetan bai espezifikatzen. Hauek baino emakumeak oroitu, bai, oroitu emakumeak direla hauek, eta emakumeen emaitzak hauek. Baina hori, gerora denbora badugu. Eta guk aldrebes egiten dugu. Lehendabiziko emakumeenak emate ditugu, eta ondotik gizonezkoenak, edo batez ere kirolka joaten gara, eta maila berean daudenetan, hori da, emakumezkoenak lehendabiziko. Eta bai horren ere, nabaitut nire burua batez ere hasieran ez, aipatu duguna, hizkuntza ere nola batzutan moldatu beharra duzun, errate duzu, zergatik erraten dut bakarrik taldearen izena gizonezkoena denean. Hori da garrantzitsuena edo hori da taldea, eta ondotik daude taldeko emakumeak. Eta hor ere lanketa handia egin behar izan dut, egin genuen horren inguruko formakuntza bat irratian ere, eta hor ere pixkat begiak irekitza dituzu, eta nik ere hori egiten dut, nola posible. Bai, azkenean, aditu duzuna da, eta bizi gara, eta guere horren biktima gara, ez? Bai, noski, horretan ez zituak gara, naiz eta igual konstientegoak gara, guri eragiten diguen arazoa dela, ez? Hori da. Eta hori ere kontuan hartzen saiatzen gara, pixka bat hori, emakumeak erran baldin badugu, marinoko emakumeak, marinoko gizonezkoak ere, ez? Eta edo bertzela deus ere, eta, baino, noski agian horrek ere nahi gabe entzuleengan pixkat konfusioare sor dezake, orduan, hor espezifikazioa egiten dugu, baino bietan. Eta horrelako, mila kontu aipatzen ditugu, edo saiatzen gara kontuan hartzen, ez? Eta konturatzen zara ere ze garrantzitsua den hizkuntza alde hortatik ere, ez? Pixkat kontuan edukitzea, ze horrek ere egiten ditu nahi gabe bere hizketak, ez? Eta gero, aipatu nahi nuen, eta Iban Ezpino haunitzetan gertatu zaigu, edo emakume horiek ez direla ausartzen, erreferenteak ez dituztelako. Eta uste dutelako hori gizonezkoek egiten dutela, ez? Eta nik baino, edo uste dutelako beraien taldea ez dela garrantzitsua, nahiz eta maila hobeago batean egon, ez? Maila handiago batean. Eta hori gertatu zaigu, klub berean gizonezkoek maila batean egotea, eta emakumezkoak maila handiago batean, beraz, garrantzitsuagoa dago, garrantzitsuagoa da, beraien maila, beraien lehiaketa, eta aipatzea baino gure emaitzak ematen dituzue, zergatik. Ezakit Euskal Ligan zaudete, ez? Edo erraterako, ez? Edo bigarren mailan zaudete, edo garrantzitsua da zuen emaitza, eta baino ematen ditugu, bai, ematen ditugu, eta ez uste nun, bertzeenak, eta bertzeenak norrenak, ez? Bertze horiek gizonak dira beraientzat, ez? Hoienak dira ematen dituztenak, gureak. Eta horre ere, pixkat txipaldaketa, ez? Saiatzen gara egiten, nahiz ez dakit lortzen dugun, nik uste dut baietz, batzuengan txipaldaketa hori lortu dugula, eta emaitza hori da, ez? Beraien audioak jasotzen ditugula, beraien jarraipena egiten dugula baita ere, eta eskertuak daudela, eta gero gainera prest daudela, edozein elkarrizketarako, edozein momenturako eskatzen diezu, eta prest daude, ez? Eta pixkat hori gainditu dute. Hori da, agian behar dugu hori, nire horretzen naiz, justu horretu naiz hitz egin nuen kirolari batekin, eta haiek klubean daude gizonezkoen maila altuago batean, daude maila gorenean, ez? Eta hitz egin nuen batekin esan zian, baina nik uste programa horretarako ez dut zer esan, eske justo nire kluba asko lagundu gaitu, eta emakumezkoen kirola hau, espezifiko hau, asko bultzatu du, eta
eta baina horretaz hitz egin dezakegu, ez? Noski. Nola, klub batek emakumezkoen zeraren alde bultzada baten duenean, nola, emaitzak horrelakoak diren, ez? Eske horretaz ere hitz egin behar dugu, ez beti nola txikioa garen, nola ez, eske begira ze handiak garen gu. Eta zergatik, gure klubak gure aldea postu egin duelako, ez? Eta ikusi duelako, pues emakumezkoak hobeago dira, haien aldea postu behar dugu, eta besteak izan behar dira haien dako, eta gure esfortzu handiena haien dako, ez? Osea, kezir, orduan, karo, eta esan zian, bai, egia borobila, ez? Badatorrez, baina azkenan, kosan zaigu ez, batetik edo bestetik, ez gurea ez da ingarrantzitsua. Ez, hori da. Igual haiek ez dute ez da planteatzen, ez? Bueno, esan diate, pues palante, ez? Bai, hori gertatzen da, eta egia da klub horiek, ez, ikusten dutenak, gure emakumeak maila gorenean daude, ez? Hor, sartu behar dugu, hor inbertitu behar dugu, hor da gure indarra, noski, ez? Eta egin behar dugu, saiatu behar gara emakume horiek, ara eramaten eta bultzatzen. Eta aipatu ditut, ez, erreferenteak, eta ez soilik hor daudenendako, baizik eta gibeletik heldu direnendako ere, ez? Garrantzitsua da, ze atzetik heldu direnak ere ikusiko dituzte beraiek, eta izanen dituzte referente bezala, eta arrobi hori ere konfirmatzeko, eta ez, garrantzitsua da, apostua egitea goi mailan dauden emakume horiekin, ez, eta garrantzitsua da, klubaren etorkizuna ere bermatzeko, eta garrantzitsuak direlako, eta eman behar diezulako ez, emakume edo arrobian dauden, ez, neska hoiei ere arrazoiak kirolean segitzeko, ze hor ere badago arazo bat, ez? Zergatik uzten duten emakumeak hain goiz kirola. Zergatik badira hain talde gutxi edo klub gutxi, edo zergatik klubei kostatzen zaia inbertze senior mailako emakumeen taldeak sortzea, orokorrean. Zergatik, bidean galtzen direlako neska kirolari horiek. Izaten alda ikasketak, izaten alda lana, izaten aldire mila arrazoi, bino hor tartean ere bada sinesmen bat neska horiek ez dutela etorkizuna kirol horretan, eta beraz, beraien etorkizuna bilatu behar dutela bertzelekutan. Eta egia da, zaila da goi mailako kirolaria izatea, bai gizonetan, bai emakumeetan, eta are gehiago emakumeetan, ez? Eta hori ere, errealitate bat da, eta hori ere aintzat hartu behar da, zaila da, eta erran behar zaie, saiatzen altzara, baina agian ez da ateratzen, eta zaila da, baina aukera eman behar zaie. Eta ikusi behar dute, nahi baldin badute, eta saiatzen badira, eta esfortzu hori egin nahi baldin badute, badutela aukera, ez? Eta hori erreferenten bidez egiten da. Bai, total. Referenteak eta gainera gertuko referenteak, eta gainera esparruetan emakumezko edo, gizon, txuri eta ez direnen erreferenteak, ez? Ze azkenean, nik uste hori da, ateratzen aldudan ezagit konklusio edo emaitza borobilena elkarrizketa hauetatik, ez? Badaudenean, ez? Inkluso, hori, zuz hor barruan zaude, ez? Eta orduan saiatzen zara, pues gure hitz egiteko modu aldatu behar dugu, eta baita ere kontatu behar dugu ez dakit norekin, ez? Edo emakumezko hauek elkarrizketa behar ditugu, edo ez? Eta hitz egiten dituen emakume guztiekin, ez? Sektore ezberdinetan daudenak, baina erreferente dira, ez? Ze azkenean ikusten duzu, pues begira badago Paola eta kirolari guzti egiten du, hau posible da, ez? Eta gero baita ere, egiten dituzu aldaketak barrutik. Ze azkenean, bestela? Bai, saiatzen zara. Egia da, agian norberak ere, edo norberari kostatzen zaigula ikustea gure burua erreferente bezala, eta hori ere... Beti, bai. Hori ere, kirolariekin ere, ez, sumatzen da, ez? Talde haunitzetan maila zigo, eta aipatu, nola ikusten duzu zure burua, agian zure klubeko neska gazteentzat edo infantil mailakoentzat erreferentea zara, eta denek gauza bera errete dute. Ez, erreferente hitz handiak dira, ez, edo, eta... Eta ala da. Eta egia da, eta gero beraiek ere onartzen dute, egia da, gure azken partidura edo igoera jokatu genuenean, neska gazte pila bat etorri zirela, eta, beraiek entrenatzen hasi naiz, eta egia da animatzen gaituztela pila bat, eta ezakitzez, eta hori da, ez, erreferentea. Egia da, kostatzen zaigula, eta hori ere izan daiteke, pixka bat ez dugula sinesten, ez, gauden leku hori merezi dugunik, edo, aipatu duguna, ez, aintzinetik.
baino bai, garrantzitsua da. Eta garrantzitsua alduzun heinean ez aldaketa horiek egitea, ze azkenean aldaketa horiek ere eginen dute etorkizunean agian ez bidea erraistea bertze batzuei edo bueno, pixkat saiatu ez bizi edo mundu justuago bat lortzen, ez? Saiatu ale txiki batekin, ez? Baino bai, garrantzitsua da ikustea, ez? Zuk egiten duzun lanakin, gauzak agian aldatu daitezkela edo saiatzen atzarela bertzerik gabe, gero ikusiko da, ez? Baino alduzun heinean ez saiatzea aldaketa horiek egiten. Ze horrek erran nahi du kontziente zarela, ez? Gertatzen den zerbaitetaz eta modu horretan ere ez lagundu dezakezula. Baita ere, nik uste kazetaritza munduan gaudenok ez edo daudenok, emakumezkoak ere irudikatzerakoan edo baita ere haiei buruz egiterakoan, ez? Askotan nik uste ez dela berdin izan gizonezkoi buruz hitz egiterakoan edo emakumezkoi buruz, ez? Hitz egiten diren gauzak, komentatzen diren gauzak eta nik uste hori baita dela, sektorean ere gehiengoa izan delako beti baita ere gizonezkoa, ez, baten duzuena berria edo, ez? Dira emakumeak ere horrelako komentarioak eta egiten, normala da esan duguna, ez? Bizi horrelako gizarte batean, ez? Baina nik uste hori aldatzen joaten ari dela, ez? Edo digoala, edo... Bai, nik uste hori da, edudarik gabe, ez da aintzat hartu, edo behar bezala ez aintzat hartu emakume kirolari baten lana, edo maila berean noski ez, edo aipatu duzuna, ez zaizkie galdera berak planteatzen ez, emakume kirolari bati, edo gizonezko kirolari bate. Okurritzen zaite amatasuna. Noski dudarik gabe ez, haunitzetan aipatu da, noiz izaren zara ama, edo izan zaitezke ama kirolari izan da, baina gizonezko bat inorrek ez dio galdetzen, izan zaitezke aita edo pentsatu zu aita izatea, kirolari profesionala bazara, ez suposatzen delako izaten aldela, bi gauzak ez, kirolari, aita eta denetik baino ama zailagoa da. Egia da, gai bat dela, eta egia da, emakumezkoa ordun gelditzen baldin bada. Hori da, fisikoki aldaketak dituzu, eta, baina, lesio bat ere badazunean, gelditu behar zara, ez? Berdin, hori da, ez? Eta gero, hor dago zaintzaren gaia ere, ez? Behin ama izan da ere, zergatik ez diren bueltatzen haunitz kirola praktikatzera, agian bai da, gorputza fisikoki aldatzen delako, eta zure lehenagoko formara ez, bueltatu behar zarelako, eta horrek lan bat suposatzen duelako, baina zaintza ere hor dago, ez, norrengan joaten den zaintza hori, eta agian biak uztartzea kirolari eta ama izatea, ez da gauza bera gaur egun ez da ere ez, aita eta kirolari izatea. Hor bada... Ez da gauza bera edo ez dago modu berean ikusita, ez? Hori da, bai. Bai, noski baietz, eta hor ere, nik uste poliki aldatzen aldela eta aldaketa horrek ere ekarriko dula nik uste emakume kazetari gehiago egotea, ez eremu horretan azkenean uste dut, noski, ez, haunitzetan gertatzen da, zure referente bat emakume bat bada, edo bertzerik gabe ez, zure lanbide berean, eta hori kiroleariekin haunitz gertatzen da emakumeekin ere ez, emakumeek orain, gaur egun, dituzte, geroz eta referente gehiago emakumeak direnak. Orain arte, kirolari batek naiz eta emakumea izan, galdetzen zenion bere referentengatik eta segurazki gizonezkoak izan entziren. Justo izan dugu pilotari bat, eta esaten zuen nire titin bat izan nahi nuen, ez nuelako emakume referenterik, orduan titin bat izan nahi nuen. Claro, noski hori da ez, eta hori gertatzen da, eta kazetari bezala gauza bera ez, eta identifikatuagoa sentitzen zara bertze emakume bat ikusten duzunean, eta elkarrizketatzerako momentuan ere bagian pixka bat, naiz eta ez eduki bizipen berak, ez, pixka bat emakumezaren heinean ere bizitu dituzu, ez, gauza batzuk modu beretsuan. Orduan horrek ere egiten du, ez, pixka bat, eremu seguro bat sortzea edo galderak ere aldatzea, elkarrizketa batean zaudenean, eta erantzunak ere desberdin izatea, edo pixka bat bertze jarrera batez ez, edo bertze motatako elkarrizketa batzuk egitea ez.
Eta bai, nik uste aldatzen ari dela, edo aldatzen joanen dela, baina bai oraindik ere batzutan ikusten ditugu ez horrelako titularrak, edo fisikoari begira unitzetan, edo bai, bertzerik gabe kirol emaitzei erreparatu beharrean, edo kirolari horren esfortzuari erreparatu beharrean, bertze kontuei ez dutelako inolaz ere eraginik edo importantzia. Edo garrantzirik bai. Eta aldiz gizonezkoetan ez da hori gertatzen. Nola ikusi nahiko zenuke kirol kazetaritza mundu hemendik ezagit 50 urtetara? Lehenik eta behin emakume gehiago egotea hor ere, eta emakume gehiago ez soilik baita ere, baina bertze ardura batzuk hartzen, ez? Egia da goi mailako postuetan. Bai, pixka bat erabakiak hartzen diren, ez, postu horietan, ze hori ere garrantzitsua da. Ez soilik kazetari lanak egiten, baita ere. Baina hor ere, pixka bat ez, agian eremu gehiago hartzen ari gara. Baina bai erabakiak hartzen diren postu horietan nik uste oraindik ere falta dela, ez? Bertze ikuspegi bat emateko eta bertzerik gabe, ez? Emakumeak izateko eta lehen aipatu dugun erreferente horiek ere sortzeko gure gremioko bertze kazetarientzat ere, ez? Eta ardura postuak hartzea eta erabakiak hartzea ere, badelko momentu garrantzitsu bat, ez? Emakumeentzat eta uste dut garrantzitsua dela, emakume kazetarientzat ere hor egotea, ardura postuetan bertze emakumeak. Eta horrela ikusi nahiko nuke, hori geroz eta kazetari gehiago emakumeak, kirolean ere, ez, bazkenean gure eremuan ere emakume gehiago egotea, ez, lankide gehiago edukitzea emakumeak direnak, eta gero hori, ardura postuetan erabakiak hartzeko eta, ez, aipatu duguna, ez, pixka bat aldaketa txiki horiek egiteko, nik uste bertze ikuspegi bat ematen duela horrek eta bai, hori nahiko nuke, bai, hori gustatuko litzaiake. Zu badituzu emakumezko erreferenteak kazetariak direnak? Egia da, gutxi, nik ere erran behar dut, egia da ez dutela inoiz pentsatu edo bai gustatzen zaidala bat edo bertzeren lana, ez? Baina egia da, hola izenak errateko, ez zait gogotzen ez gizonezko ez emakumeenak, bai lehitzen dudala pila bat, eta pixka bat saiatzen naizela, ez? Bertze kirol kazetari emakumeak jarraitzen eta beraien lana ikusten. Egia da, orain, hola pentsatzen hasten naizela, hori da, ez zait bururatzen segidan, ez? Izen bat, baina gehiago pentsatuta, orain bai, oroitzen ez, orain dela urte batzuk, kirolari gatxun podcasta sortu zutela, orain naizeko kazetaria den, eta uste dut eremu digitaleko arduraduna den Ane Urkiri. Eta berak bere kide batekin sortu zuen, kirolari gatxun podcastan, gero naiz errateak hartu zuen, eta alde horretatik, agian bera izan da pixkat, erreferente edo bertzerik gabe, gustatzen aditu dudana bere saioa eta pentsatu dudana baino gehiagotan horrelako zerbait egin nahiko nuke, ez? Berak emakume kirolariak elkarrizketatzen zituen bere podcastean, soilik emakumeak, eta edozein motatako kirolariak gainera, ziren gonbidatu batzuk futbolariak zirenak noski, baina bertze kirol gutxitutako emakumeak ere elkarrizketatu izan ditu, ordu erdi, ordu bateko saioak izaten ziren, eta solasaldi modukoak eta aipatu duguna, ez? Bere galderak bereziak ziren. Beraien kirol ibilbideaz galdetzen ziren, baina ziren bertze gai batzuk uste dut garrantzitsuak zirenak landu zituenak, eta pixkat haunitzetan kirolariek berak erraten zula, edo aipatzen zula, lehen aldia da, horrelako galdera bat egin didatena, edo agian elkarrizketa ere egin didatena, hori ez dut uste, baina, ia, ziren kirol gutxitu batzu, unitzetan ez zirela agertuko edabideetan, eta batean garrantzitsu bihurtzen zara. Baina, bai bere elkarrizketak egiteko modua gustatzen zaidala, eta hori da, aipatzen zituen gai garrantzitsuak, eta garrantzia ematen zion emakume kirolari izateari, eta
bueno, horrelako gaiak aipatzen zituen, ez? Sentitu zara gutxituan ozbait, edo talde mistoetan lehiatzen hasten zirenean, zer sentitzen zuten, ez? Ze jarrera zuten beraien taldekide gizonezkoek beraiekiko, eta horrelako gaiak, uste dut inoiz ere ez direla landu, eta garrantzitsuak direla, oraindik ere gertatzen direlako horrelako gauzak, ez? Eta kontziente izan behar gara, gure herrietako klubetan ere, ez? Zer ari garen sustatzen eta zer egoera bizitzen diren eta nola moldatzen aldugun, ze hor hasten da dena, ez? Hori da, arrobia, ez? Garrantzitsua da, hor oinarri onak, ez? Eskaintzea eta baliabide onak eskaintzea, gerora, izan kirolari edo ez, baina beraien bizian, ez? Izan diren moduan edo... ikustea guztia, ez? Bai, zer horitzen dut batek aipatzen zula, ez? Gizonezkoekin lehiatzen zen, etzelako bertze emakumerik, ez? Beraien kategorietan edo, eta, gizonezko horiek, kasu honetan mutikoak ziren, ez? Ez zuten beraiekin podiuma konpartitu nahi irabazten baldin bazuten, edo horrelako jarrerak eta ez ziren kirolari gazteak ziren. Gazteak, beraz, hori etzen orain dela unitz gertatu, hori da. Orduan, horrelako gaiak lantzen zituen eta uste dut gutxitan aditu direla, gauza horiek gutxitan galdetzen direla horrelako gauzak, ez? Gainera, gehiago goi mailako kirolariak badira, bertze esfera batera joaten garela, ez? Normalean. Bertze kontuak, nola da, ez? Txapelketa hortan egotea edo garaipenak direnean, ez? Haunitzetan hori gertatzen da ere. Elkarrizketak egiten ditugu, garaipenak direnean. Eta kirola hori baino askoz ez gehiago da, ez? Eta hor badago eremu bat, non kirola sustatu behar den, bertze modu batean eta ez soilik garaipenei begira, ez? Baina, errealitate bat da hori ere, ez? Adibidez, erreferente bezala hartuko nuke bera neurkiri, aditu nituen elkarrizketak eta garai horretan, ez, egin zituen elkarrizketak ere, bereziak izan zirelako berriak garrantzitsuak uste dut eta aipatu beharrekoak aipatzen zituela, ez? Adibidez, horrelako zerbait beti pentsatu dut, ez? Horrelako zerbait egitea gustatuko litzaiake edo pixkat hori burutan edukitzea elkarrizketak egiterako orduan, ez? Horrelako galdera desberdinak. Kirola zite egitea, baina baita ere perspektiba feminista batetik. Hori da, bai. Eta baldin baditzez, igual kameratzean, haien etxeetan, neskatoren bat kirol kazetaritza munduan sartu nahi duena, zer esango zenioke edo, ze aholku edo emango zenioke? Lehenbiziko erratea haitz mundu polita dela, ni haitz gustora nago eta gainera, batzutan pixkat joaten gara erromantizatzera, edo epika hortatik ez lantzera kirola eta hori, baino gehiago da, ez? Baina bai mundu polita dela eta historia haitz politak daudela mundu honetan, eta nahi baldin badute hori egin, zalantzarik ez edukitzeko, saiatzeko, ez? Eta alik eta esperientzia gehien biltzea ere, ez? Edo hori nahi baldin badute egin, azkenean beldurri gabe moturra sartzea, ez? Nolabait errateko eremu horietan, eta beldurri gabe, lotxari gabe, eta bertzek pentsatuko dutena begiratu gabe, ez? Nahi duten hori egitea. Eta animatzea, erran bezala mundu agitz polita dela, jendea normalean, agitz jende humila dela, eta bidean harrapatzen dituzula ez, historia hitz bereziak dituen jendea, bere bizi guzia eman duena ez, kirol klub batengatik adibidez, eta hor harakatzen ez, harrapatzen dituzula historia hitz politak, eta bertzeri gabe, beraiek ere ausartzea, eta haunitzetan ez, zaila da kirol guztietan aditua izatea ez, baino, normalean adituagoa zara batean bertzean, baino, horietan edo gustuko duten horietan, informazioa bilatzea, irakurtzea horren inguruan, ikustea partiduak edo, kirol hori ez, ikustea, eta beldurri gabe hastea. Egia da, haunitzetan hasten zarenean, edabide batetik, edo, zortea izaten duzu, ez da beti erraxa zuzenean sartzea, ez? Kiroletan edabide batean, niri gertatu zaidan bezala adibidez,
Baina, bai, zure gustori erratea, aipatzea jendearekin, nik kirola gustoko ditut, edo kirol hontan badakit, gustatzen zait eta nahiko nuke, ez? Honen inguruan idatzi, honen inguruan solastu, honen inguruko elkarrizketak egin, eta lotxarik gabe. Eta gainera ikusten baldin baduzu bidea ere, ez? Edabideetatik aparte hori egiteko, astea, beldurrik gabe, bai. Eta pixka trebatzea hortan, ez? Baina bai, ez izatea beldurrik eta sinestea bere buruarengan eta astea bertzerik gabe. Iruditu zaten interesgarria esan duzuna, nola ez duzun kirol guztiei buruz jakin behar, ez? Ze adibidez, hombre, obvio, ez? Izan behar da horrela, ez? Azkenean ni ere programa anitze egin ditut eta ni ez naiz aditua, ni emakumea naiz, orduan perspektiba feminista batetik egiten ditzaket, bai, ez? Baina, ez naiz aditua, ez dakit Zuzara kazetaria, horreko izan zen pilotaria, bestea da politikaria, ezin naiz aditua izan guztietan, ez? Baina, logikoa da, ez? Baina, bai interesgarria iruditzen zait hori ez esatea, ez? Ze azkenean, gertatzen zaigun ikuste emakumezkoi gehiago, ez baldin badugu guztia ongi egiten edo perfecto egiten kontrolatzen, ez? Honi buruz badakit asko orduan, bide hau jarraitu dezaket, ez? Ez baldin badugu ikusten guztia kontrolatu edo perfecto egin dezakegula, batzutan atzera botatzen gara, ez? Bai. Oroitzen naiz, egon ginela batean, paketa batzuetan, zela nola STEM arloak eta pixka bat sustatzeko eta emakumezkoen presentzia areagotzeko, eta ikusten zen nola notak, ez? Emakumezkoak igual 6-7 bat zeukaten eta gizonezkoak igual 5 bat, eta maskumentzako hori esen nahikoa, ez? Nik txarra naiz matematiketan, ez? 6 bat dut txarra naiz. Eta bestea 5 bat, palante, ez, ongi. Orduan, hori ere ez duzu zertan guztia, ez? Esan duzuna, ni ez nekien saskibaldiari buruz, baina joan nintzen. Bai, hori da, eta nik uste garrantzitsua dela alde batetik humiltasunez onartzea hori, ez dakit noski denaren inguruan. Eta logikoa da, ez? Zinezkoa da, ez da deus pasatzen, baina aldi berean sinestea ere badakizula, edo ontaz bagian zalantzak ditut, baina ontaz badakit, eta lasai ederrean onartzea eta erratea, badakit, eta informazioa dut, eta solastena naiz horren ingurun, ez? Eta pixkat ausartzea, ez? Zuk erran bezala, ez? Batzutan perfecto jakin behar dugu, edo denetatik jakin beharra dugu horren inguruan solasean hasteko, edo horren inguruan idazteko, eta gizonezkoek adibidez ez dute hori egiten, ez? Naiz eta gutxi jakin, ausartzen dira horren inguruko iritziak ematera adibidez, ez? Eta batzutan hori da, ez? Sinestea alde batetik onartzea, ez dakizula denetik, baina sinestea zerbaitetik ere badakizula, edo zerbaiten inguruan badakizula eta gai zarela iritzia emateko. Hori ere kostatzen zaigu eta nik horrela ikusi dut haunitzetan ere burua, ez? Gauza baten ingurun jakin, informazioa eduki eta gainera iritzi formatu bat eduki, ez? Badakizula iritzia da, agian bertze batek ez du edukiko iritzi bera, baina zure iritzia ere maila berean jartzea, ez? Hori da, bai. Eta zalantzan jartzea, ez? Agian zure iritzia eman eta gero erran, enun erran beharko. Ez, edo begiratu dira honela eta agian nasi egin naiz, ez, baina ongi erran dut, ez? Zalantza horiek edukitzea, edo isiltzea, ez? Haunitzetan ere bazut iritzirik emanen eta listo, naiz eta jakin, agian zure iritzia agitza arrazoitua dagola, ez? Hori ere gertatzen da, eta hori ere erranen nuke, ez, edo hori da, ez, gazteren bat, neskaren bat egote zalantzak baditu edo hau aditzen ari bada, hori ere erranen egon, zuk iritzi bat baldin baduzu aurrera, ez. Eta gero ikasiko duzu eta gian hanka sartuko duzu nozbait ere, baina ez da deus gertatzen. Hori da, ez, akatsak egiteko ere. Hori da, eta gizonezko haunitzek egite dituztela 1000 akatsa eta errati dituztela gauzak gehiegi jakin gabe, eta ez direla lotxatzen, ez? Eta hor botatzen dutela, eta hortik ere ikasiko dutela beraiek ere, edo ez, ez? Baina guk ere badugula eskubidea, ez? Hanka sartzeko eta badugula eskubidea ez jakiteko denen inguruan, eta agian gaur iritzi bat edukitzeko eta botatzeko, eta hurrengo egunean errateko, arrazoi zuten, ez? Eta onartzeko ere arrazoi zenuen, ez? Egia da, orain ikusi dut hobeki eta bertze iritzi bat dut, eta ez da deus gertatzen, ez? Eta hori ere bada arazo bat, ez, azkenean. Eta horrelako tertulietan adibidez ere, ez? Agian zu izan zaitezke emakume bezala
kirol kazetariak idatzen saio bat, edo bueno, hor, pixka bat iritzirik eduki gabe, baino paso ematen, ez, iritzia duten bertzei, baino zaila da ikustea emakume bat iritzia ematen, ez, edo tertulia horretan parte hartzen. Eremu haunitzetan, baino kiroletan ere, ez. Bai, mai inguru bat eginen dugu, non daude emakumeak, ez, hori zenbatetan ikusi dugu eta zenbatetan ikusten dugu, ez. Geroz eta gutxiago, bai, baino oraindik ere, kosta egiten da, bai, emakumeak ikustea, eta zenbat emakume dauden, ez, kirol munduan, geroz eta ardura postu gehiago hartzen, eta nola ez diegu ahotsa emanen, ez, zergatik ez, ez. Eta, bueno, hor ere badago zer egiteko, noski, bai. Ba, mila esker, Paola, bai, izan da interesgarria. Bai, zuri, eskerrik asko. Eta, bueno, badaukagu, ari gara bidea egiten, baina badaukagu gehiago egiteko, ez? Bai, hori da, ez? Bidea ideki da, baina oraindik ere kontziente izan behar gara bidearen parte haundi eta luze bat egin gabe dagoela oraindik eta egiteko dugula, ez? Eta, bueno, eginen dugu eta gainera geroz eta indar eta gogo gehiagorekin nire partez bederen, ez? Hori da. Bide hori idekitzeko eta... Hanka sartu, aurrera. Aurrera, noski baietz, ez da deus pasatzen. Mila esker, Paola, eta hori izan. Bai, berdin, eskerrik asko. Bale. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.